Es 2018. Estamos volviendo un país industrial, pero en los últimos tiempos... Erronka orokor guzti hauen aurrean, Europar gobernu guztien batasunarako deiak garrantzia handiagoa hartzen du. Kontinente zaharrak berritu egin behar du bere proiektua, eta horretarako ahalmena du gainera. Aukera ezin hobea dugu, orain gizartearen kohesioan eta integrazio politikoan aurrera egiteko, Europa bere herritarrekin konektatzeko azken batean. You, the municipalities, the Association of Municipalities, of Cities, of Regions, are our most important reference partners in the work of the Congress. So, as I said, we are your voice and you are our voice.